Steffi, begira jostailu kutxa. Begiratu dezagun, Eva, haupa, zer da hau? Kaixo. Kaixo, laguna. Oso polita da. Non gaude gu. Ideia, egin dezagun panpinetxe bat. Bai, Hau izango da nire labubu arrosa berriaren etxe perfektua. ez, hau izango da nire labubu urdinaren etxe perfektua. Ez Nire labuburago da. Hau nire etxea da. Osoa, bi etxe ditugu. Eba, sentitzen dut. Ez dakit zer gertatu zitzaidan. Umeak oso garrantzitsua da lagunekin partekatzea. Bai, sentitzen dut ere, Steffi. Elkar errespetatu behar dugu. Eba, bezarkada bat behar dut. Lagunak gara berriro. Nire etxea urdinez margotzeko garaia. Urdina nire kolore gogokoena da. Labubu, korrika. Nire etxea arrosaz margotzeko garaia. Begiratu hori. Arrosa kolorea maite dut. Dena berdin zabaldu behar dugu politikusteko. Ikusgarria. Bigaina. Erabili dezagun material leun haute hilatu goxo bat egiteko. Jar dezagun logo hau nire etxe arrozean. Hemen bertan. Zer iruditzen zaizu? Orain nire txanda da teiladurako material leuna erabiltzeko. Bai, eta logo urdin bat. Begiratu zure etxe urdina gustatzen zaizu. Noski. Gure lorategia erosoa egiteko garaia eta gehitu ezi arrosa hau. Horrela. Jar dezagun garaje arrosa hau hemen. Hau nire garajea da. Orain jar dezagun teilatua. Eta zer da garaje bat autogabe? Etorri hona. Auto super dotorea da. Egin dezagun etxean egindako trampolina nire labubu urdinarentzat. Lehenik zirkulu perfektu bat egin behar dugu. Orain erdiko zatia atera behar dugu. Orain jar dezagun oiala. Orain zinda batekin estali behar dugu hau. Orain itxatzi dezagun. Azkena, begiratu nire etxean egindako trampolina. Eskulanak maite ditut, eta zuek? Badakit, etxean egindako kulunka bat egingo dugu lasto arrosak erabiliz. Gehi dezagun kola pixka bat hemen. Lehenengo solairuko egongela apaintzeko garaia da. Egin dezagun sofa leun bat nire labuburako. Sofa muntatzeko garaia. Eta hemen alfombra arrosa bat jarriko dugu. Begiratu nola geratu den. Kafe maia sofa ondoko eta pianoa musika ikasgaietarako. Pianoaren soinua maite du. Erregalea eta telebista eta lanpara. Kartel batzuk erloju bat eta disko bola bat gelan. Begiratu nola polita den nire egongela. Maite dut. Baina nola, alfombra bat jarriko dut ere. Eta gozo bat nire labubu
labu txikiarentzat. Aurrek, baina zati txiki bat bakarrik, gehiegi izatea kaltegarria izan daiteke zure hortz zoragarrietarako. Solairuan lagunak, noski, sukaldea eraiki behar dugu. Nire labubu arroza gozera. Gozatu bazkaria laububu. Begiratu nire sukaldea. Goze zara. Hau, nire labubuk jatea gustatzen zaio. Hori oso polita da. Ei labubu, portatu ondo. Jarri etiketa oso garrantzitsua da. Uste dut nahiko ondo atera direla. Eta gehitu dezagun mantak eta burkoak. Gustatzen zaizu nire dioea, nik egina. Ez dago gaizki, baina nire ohea daukat. Hau leku ona da. Hau da nire aizialdi gelan jarri nahi dudana. Ideia bikaina, eta hau nire logelan argiztapena eta giro magikoa lortzeko da. Dezagun jantzi polit bat nire labubu arrozarentzat. Aukeratzeko unea da nire labubu urdinarentzat jantzi polit bat. Orain arroza koloreko eserleku bat gehitzeko unea da patioan nire labubu atseden hartzeko eta lasaitzeko. Nire labubuk kirol joko aktiboak nahiago ditu esaterako saskibaloia. Etorriko alzara, ekarri zure lebubu arrosa, oso ondo pasatzen ari gara. Oh, Eba, hori izugarri ondo dirudik. Elkarrekin jokatzeak eta taldean lan egiteak dena hobetzen du. Zuzena zara, Eba, elkarbanatzea eta elkarri laguntzea da onena. Hemendik aurrera, elkarrekin jokatu eta sortu dezagun. Ideia bikaina, ados nago. Arrosa eta beltza erro. Wow. Yeah, okay. Let's go! Arrosa. Wow. Kaixo. Zer egin behar duzun badakizu, ez da? Ideia bat dauka. Ondo, ezeri. Okay. Oh, yes! Wow! Orain begira ezazu zeure burua. Zein kolore gustatuko litzaizuke? Horia nahi duzu?
Morea nahi. Agian arrosa. Ikusi zein polita zaren. Ez du axola. Nire txanda da orain. Eskulanak eta ardea. Fantastic. Ikusi zein polit. Sortzeko prest nago. Let's go! Excellent! Interesgarria. Hau da nire estiloa. Armi-arma. Nire armi-armak ikusi nahi dituzu. Ideia bat daukat. Wow. Goazen apaintzera. Wow. Good! Woohoo! Yes! Wow! Ai, laguna rosa txiki polita. Aha! Ei, irribar. Oh, yeah, okay. Ez zait arrosa gustatzen. Oh, yes! Begira nire slimea. Azken ukitua. Nahastu ezazu. Fantastic. Orain gustatzen zait. Yes! Ez zaizkit hauek gustatzen. Kolore ilunekin lan egitea gustatzen zait. Hori hobeto da. Hori da nire estilo. Yes! Bikain. Zer iruditzen zaizu nire slimea? Yeah, okay. Oso iluna niretzat, kolore argiagoak nahiago ditut. Zer egin behar dudan da? Fantastic. Bikain. Honi kolore pixka bat gehitu behar dio. Oh, yes! Ikusi zein polita eta koloretsuak garen argazki honetan. Oh, Honekin ez naiz eskolara joan. Saiatu gaitezen beste behin.
zerbait iluna izatea. Begiratu gora, zer? What? Zer? Aupa, globoak, maite ditut. Ez ditut arrosa koloreko globoak gustuko. Okay. Hau askoz hobeagoa da. Nire txanda. Aupa, garbiketa. Lasai, hau garbituko du. Turbo arrosa garbiketa. Oh, ikusgarria. Lan bikaina egin dut. Hau ez da nirea. Asteazkena, zurea izan daiteke. Ziur aski ez da nirea. Arrosa da. Saiatu gaitezen berriro. Sukaldatu behar. Kolore iluna. Askoz ere hobe. Apaindu dezagun. Asteazkenetik etorritako pastelik goxoena. Zuk ere nahi duzu. Ez, eskerrik asko, fruitu freskoak nahiago ditut. Eskeletoa. Non dago eskeletoa? Kaixo, kaixo. Kaixo, kaixo. Itxaron minututxo bat. Apaindu zaitzagun. Okay. Iruzkini, ez. Azkena. Soinekoa. Aupa, arrosa ondo geratzen zaizu. Eginda. Maite dut nire soineko beltza.
gertatzen ari da hemen? Arrosa maite dut. Ongi etorri nire arrosa Urdina aldean. maite dut eta ongi etorri nire urdin aldera. Zatoz nire urdin aldera. Zatoz nire arrosa aldera. Zer? Arrosa aldea hobea da. Ez, urdin aldea da onena. Hautatu arrosa plater bat. Hautatu urdin plater bat. Hau. Eta hau. Arrosa da onena. Urdina da onena. Arrosa. Urdina. Arrosa. Urdina. Ai, eta ideia bat dut. Biak hartuko ditut eta zuek nirekin etorri. Dasha, zergatik deitu gaituzu ona? Jolastu dezagun joko bat zein den hobea jakiteko arrosa edo urdina. Arrosa. Urdina, arria, papera, guraizea, oinetakoak. Espero dut elkarrekin jolastu ondoren lagun bihurtzea. Zure akatsa izan da. Orain zurea da. Aiene, joko lagunkoia izan behar zuen. Ideia hobea dut. Arrosak eta urdinak berdin onak direla erakutsiko diet. Goazen dorre handi arrosa urdin bat egitera honela. Alex, bera begira zein dorre handia dagoen. Opa. Wow. Arrosa hobea iruditzen zait. Ez, urdinak hobe dirudi dorre honetan. Aiene, hau berriro gertatuko da. Arrosa. Urdina. Zure errua izan zen. Ez, zure errua izan zen. Ez, zuk bultza zenuen. Ez. Zuk bultza duzu. Aiene, espero dut horren ondoren lagun egingo direla. Dasha, hautatu urrengo urdin platera mesedez. Hautatu urrengo arrosa platera. Hau nahi dut. Eta hau. Polotxoak ederra dirudite. Dasha, zuk zeuk egin behar dituzu polotxoak. Zer? Egin ditzagun polotxo osasuntsuak. Egigun, bromatxo bat Alex eta berari eta truka ditzagun kolore hauek biak dibertsiorako. Orain, ahabia jartzeko garaia. Orain, sartu ditzagun guztiak izozkailuan. Gozatu polotxoa. Arrosa bakarrik nahi dut. Urdina bakarrik niretzat mesedez. Bai, divertigarria. Oh no. Mutilak, koloreak ez du inporta bat ere. Ez. Urdina eta arrosa biak onak direlako. Hori askoz hobe da. Uste dut biak lagunkoi bihurtzen direla.
Oso ondo, komunikatzen dira, ikaragarria da. Ei, Dasha, aukeratu azken platera. Bai, Dasha, mesedez. Ei, Dasha. Baietz? Ikaragarri divertigarria. Ez da, barregarria. Tira, gutxienez orain lagunak dira. Tira, lagun, garbitu dezagun nahazte hau guztia.